Komentatu pixka doi, lana zaila egin zaitela, ez nintzen eroso sentitzen, eta eroso nintzen dago ezin da guzkoa etorri ganean. Orduan, pena asko ematei, lana oso polita da, egia esan, baina ezin da nian gehiago, osasuna arriskoan dagoenean, horrela atzera pauso bat eman, eta datorrenak, segurazki asko hobeto egingo du. Esan da bezala, pena asko ematen dit, momentu gogorrak pasa ditugu, denon artean, eta momentu baten edo sentitu bat ez dute, zertan fallatu izuetela edo, nire aldetikan barkamena eskatu, denoi, bai politikei, bai langilei, bai herritarrei, eskerrak eman alderdiari, nola ez, nigan konfiatu zulako, eta sentitzen dutela, baina ezin izan dutela guztuari eutxi, eta herritarri berdin ez da. Handia gertu zaitela, iritze zait, eta bertan segitzea eta bizki aitzea baino, hobeda urtea garaiz. Eta besterik ez. Suerte ona denoi, espero ez dela alik eta akordio eta komunikazio gehiena egotea, errespetuz. Ni hori saiatu naiz, sustatzen, ondo edo gaizki, ez dakit, baina alik eta hobetona saiatu behar, eta gehatzen zeaten nahi, hori buru edukitzen. Eta sortean, hori bestela, negarrez hasiko.